Smoke Idolsentzat izan da urtengo gaztearen maketaliaketaren sari nagusia. Bilboko Errekalde auzoko seikideak pozez gainezka gertu ziren oholtza gainean, sariari esker BBK Live jaialdian jotzeko aukera izango dutelako. Ez dakigu zenbat denbora utziko digutenan, baina igual zoze berri ere eramango dugu ala, baina orain disfrutatzera. Epaimaiaren ustez, Smoke Idolsek ideiaz beteriko abesti orekatuak egiten ditu, eta zuzenean, freskotasunez eta era divertigarrian jotzen dute. Ba, niretzako gozada bat da ikustea, talde bat esenatokien ondo pasatzen, ez? Da hori transmititu egiten da publikoari. Entzulen saria Arabako Errioxako Kometa taldeak irabazi du 3500 boto baino gehiago eskuratuta. Bostaldek jo zuten atzo Bilborrok aretoan, gaztearen maketa lehiaketaren 23. Edizioko finalean. Atzoko saioa ikusteko aukera izango duzue gaur, eitb.comen eta Euskal Telebistaren lehenengo katean gaueko 10 erdietan.